Noemi Trasobares, gurekin Ismael Akasri, eta Xavier de Fuentes, arratsaldeo nirukote. Arratsaldeo. Nork azalduko digu zer den Anix? Zuk esango diguzu, Ismael, zu hasiko zara? Bale, Anix, gure ideia da aplikazio bat egitea. Eta hori, helburua hori da bakarrik. Azkenean da, gazteo konkretuki hemen ez dute euskara asko erabiltzen, eta nahi dugu hori beraien artean hitz egitea eta sare sozial bat eukitzea bakarrik euskara aritzeko, euskaraz aritzeko. Bai, Noemi, azken finean zuek sumatu zenuten hori ez da, gazteen artean, Barakaldon, kasu honetan, euskara etzela inbeste erabiltzen. Ja, bai, gure artean, beharrak ikusten, ez dugu asko euskaraz aritzen eta faltan notatzen da, ze euskara gure hizkuntza izan behar zen eta ez dugu erabiltzen. Orduan, Xavier, Anix app bada, ezta? Aplikazio bada, ezta? Nola irudikatu behar dugu, zer egin behar dugu hor parte hartzeko? Pues aplikazio bat izango da, non hiru atal egongo dira, blog bat, foru bat, eta gero Instagram dituriko atal bat. Blogean, artikuluak eta gauz interesgarriak egon dira, gastronomiakoak, berriak, herriko festak, hainbat gauza. Gero, foru bat da non hor hitz egin aldute, hitz egingo dute, blogen atalekoren bat edo... Aipatzeko, ez da zer ikusi duten eta hori da. Eta beraiek gero foruan hainbat gai ipini aldute, komentatzeko, eta gauza horiek egiten. Oso ongi hemen azpian ari gara idazten, Anixen inguruko informazioa lortzeko eta proiektuan laguntzeko, zuen sare sozialetara jo dezakegula, Anix _eus. Esan du, Xabik, Anistagram, Ismael? Bai, azkenean egin nahi dugula da, nola TikTok moduan jendea argazkiak edo bideoak igotzeko dena euskeraz, memeak edo musikako gustuak partekatu, eta hori da helburua, hori izango zen atala. Eta hau nola sortu zen, Noemi? Zuek noiz erabaki zenuten, tira, zerbait egin behar dugu? Nola izan zen hasiera? Kurso hasieran gure irakasleak hasierrek erronka moduan jarri zigun ekintzailetza proiektu bat egitea. Eta egin behar genuen gauza da gure inguruan beharrak bilatu eta euskararen falta aurkitu genuen. Orduan, brainstorming moduko bat egin genuen, igual eta aplikazio bat egitea bururatu zitzaigun. Hala ere, Xabi, zuk lehen esan duzu, izango da. Horrek esan nahi du, prestatzen ari zaretela horretik. Bai, ideiak, asko ideia daukagu, baina ez daukagu aplikazioa egiteko baliabideak. Orduan horregatik gaude hemen, baliabideak bilatzeko. Diru pixka, zuek ere euskarak bezala eta korrikak bezala diru pixka beharko duzuen noski, ezta? Diru pixka bat edo ez dakit, informatikari bat edo programatzaileren bat badago, pues interesatzeko proiektuan oso polita dela eta euskara sustatzeko balio dela. Eta nola erabiltzen da aplikazio hori, Ismael? Aplikazio horretan sartzeko zer egin du batek edo? Sare soziale moduan zu kontu bat egite zure Gmailarekin bakarrik eta sartzen zara. Zure profila daukazu eta hor esan dugun atalak ikusiko duzu eta hor komentatu alduzu. Bai, sare sozial bat bezala. Sare sozial bat bezala. Bueno, zuek hiruak ere gazteak zarete. Bai. Zuek esate baterako, zuen egunerokotasunean, euskara erabiltzeko ohitura baduzu espazio hori horretarako? Ja, egia esan, orduan nahi dugu leku bat izatea, orduan, azkenean gure inguruan ez bada euskara hitz egiten, guk ere ez dugu asko aplikatuko, eta guri euskara gustatzen zaigu, baina ez daukagu lagunik interesatuta, eta azkenean ikusten da gure euskara ez da oso ona ere. Zu, Xavier, zer diozu? Hori, gure inguruan hemen Barakaldon euskara ez da asko erabiltzen. Pena bat da, baina egia da hori. Bueno, gauza bat azpimarratuko dugu, ez dagoela euskara txarrik, Egiten den euskara guztia dela oso ederra eta oso... Egiten ez dena izaten da. Infrabalonatzen gara igual, Eskatxo bat. Zorionak benetan egiten duzu. Bai, eta zuek egintzen duten alako esperimentu edo alako aproba bat, elkarrizketatxo batzuk egintzen dituzten pixka bat ikusteko, ez da? Diagnostiko txiki bat egiteko inguruan nola zegoen, ikusi egingo dugu. Elkarrizketak, begira. Nire ama hizkuntza euskera da.
Nire ama hizkuntza gaztelera, baina 3 urte ditudanetik euskaraz ikasi izan dut. Euskera. El castellano. Euskera da? El castellano. El castellano. Ba, nire ama hizkuntza gaztelania da. Castellano. Nire harremanak euskeraz izaten dira. Euskaraz hitz egiten dut. Gehienetan euskeraz mintzatzen naiz. El castellano. Y en pocas ocasiones el euskera. Lanean eta eskolan eta hori beti euskaraz, baina familiarekin eta lagunekin normalean gazteleraz. Zirkulu desberdinen artean euskaraz eta gazteleraz aritzen. Xabi, horrek usi zaitugu? Bai. Gure baliabidekin egindako bideoa da, ezin dugu gehiago egin. Eta beste guztiak irakaslea dira, eta hasiera gertu da, gure irakaslea. Pena merezi du hemen esatea bere izena. Ze da gure pentsamendu, pentsatzailea hau egiteko, erronka jarri zigutena. Zuen bide laguna, ezta? Hori, bai. Bertan esan duzu, Xabi, zure ama hizkuntza gaztelania dela. Bai, nire ama, bai. Eta eguneroko erabileran ere harremanak gaztelaniaz egiten dituzula, Bai, ezta? normalean bai. Gutxitan euskeraz, eta hori, eske pena bat da. Guk nahi dugu euskaraz bizitzea eta hitz egitea beti. Beste gauza batek deitu ditarreta, Noemi, Anix jarri diozute izena honi. Bai. Zergatik Anix? Lehenengoz, hitz joko bat da gure izenen lehenengo letraekin, baina aniztasuna irudikatzeko egin dugu. Anix. Ara, ados. Aizu, eta zuen lagunek, zuen kuadrillak, inguruko lagunek, ezagunek, eskolako kideek, zer diote, Ismael? Honi buruz, proiektu honi buruz? Bai, pues, azkenean, bultzatzen digute, pues, aurrera eramateko, pues, proiektu hauek beti geratzen dira lehenengo pausuetan, eta guk saiatzen gara, pues, hemen gaude ere, saiatzen gara, pues, aurrera eramaten, eta gero, orain egiten dugu eskolan 4 ordu daukagulako informatika saioan, eta uste dugu eskola amaitu eta gero jarraituko dugu honekin guztiok. Oso ongi, orduan agian ez duzute zuen irakaslea zuen atzetik izango. Xabi, aipatu diguzue irakaslea, ez da? Nor da gainera onera lagundu Bai, dizu, hemen dago, Asier da. Hemen behian dago. Bai. Ona etortzen ere lagundu egin dizuet, ez da? Etorri, bai. Eta honetaz gain, zertan izan da bere laguntza, edo zertan lagundu dizu, Pues da gure bultzatzailea, jarri zigun erronka hori, ekintzailetza proiektua egiteko, eta pues, pentsatu genuen hau, eta eske hau atera zen. Eta eske bultzatu zaigu, eta aurrera eraman dugu berarekin dena.